Hogei urte hauetan, bueno, heldutasun puntu batera heldu gara, zeren hasieran normala, talde guztien moduan oso gaztea zara eta askotan ez dakizu, bueno, besterik gabe egiten dituzu gauzak ateratzen zaizkizulako, ez da? Eta, bueno, 20 urte hauetan, pixka bat, uste dute norabide bat aurkitu dugula, neurri handi batean, eta gauzak behintzat antolatzen ikasi dugula, eta barnetik, kanpora begira, ez da baita ere. Apurtxo bat ikasi dugu barruan antolatzen, bakoitzak bere zeregina izatea, eta beste alde batetik, pixka bat erronkak bilatu izan ditugu urtez urte, eta horrexegatik urtez urte joan dira gehitzen 20 urtera heldu arte. Egia esateko, niri izango balidate 20 urte egongo nintzela gazte nintzen ezeren azken finean bizitzaren erdia eman dugu honetan. Ez nukeen sinistuko izan. Baina, horrela izan zen, egia esateko inolako asmorik gabe ere, zeren joaten ginen pixka bat betagarri izan da beti nahiko talde horrekatua. Ez dugu hit bat esan, eta gero beraka da, ez dugu gauza handirik egin eta gero putzura heldu edo putzura jausi. Besterik gabe, talde horrekatua izan da eta beti lan egin dugu, pilo bat, eta diskak atera izan ditugu, eta jendeak erantzun digu, neurri hori batean, ez da. Azu pentsa gure lehenengo formatua izan zala kaseta, ez da. Kaseta sartzen genituenan pesetetan eta tabernetan. Eta ez dago kasetik, ez dago pesetarik, eta tabernak badaude, baina ja tabernetan ez da saltzen musika, saltzen da interneten. Orduan guztiz aldatu da. Guztiz izan dugu, intsumisoak izan ginen, baita ere, gaur egun soldaduzkarik ez dago, gure fijora deitzen zuten, baita ere, kontratatzeko, orain mugikorrak eta sare sozialen gauza guzti hau, asko, kostatu zaigu, baina azkenean baita ere, gu ere bilakaera bat izan du guzti horretan, ez da. Baina musika gaur egun, badauka nire ustez epe laburragoa. Nire ustez abestiek, lehen abesti batekin edo diska batekin jendeak pagatzen zuen orduak bere etxean entzuten eta nolabait azaltzen, baina gaur egungo, ez gazte guztiak, baina neurri batean gazten multzo handi bat kontsumitzen duten musika, entzuten dute edo bere MP3-ra jaisten dituzte, gustukoen dituzten kantuak eta kitxo. Eta hurrengo astean daude beste gauza batekin, ez da? Beste talde batekin, beste... Orduan, nire ustez, nik uste bizitza laburragoa daukatela, bai abestiek, bai taldeek. Nik egin nahi genuen anatzen 20 urte pasa osteko argazki bat. Eta orain genuen apurtxo bat, realitatea bilatzea, baina agian plaza batean edo beste leku batean, baina Euskal Herrian. Eta hori planteatu genuen pasaden udan, eta grabatu genuen Gasteizko, Donostiko eta Bilboko kontzertuak. Orduan hori DVD batean argitaratu genuen, eta CD batean. Aukeratu genituen abestirik esanguratsuenak, eta hori izan da apurtxo bat 20 urte zuzenean deitzen da diska, eta 20 urte osteko produktua, eta azken finean, argazkia, ez. Egia esateko zuzenekotara jotzen badugu, egin genuen lehenengo kontzertua Japonen Kawasakin izan zen oso ukigarria eta oso harritu gintuen, ez?
zeren heltzea bidai batetik eta hain ez ezaguna den herri batera eta batean jotzea eta talde gehiagorekin zen, baina arezoa beterik zegoen eta gure musikarekin dantzan jartzea hainbeste ez ezagun eta ez euskaldun eta ez ezer, ez daukate zer ikusirik egia esateko japoniarrak. Orduan horrek esan nahi du, zure musikak ez bakarrik, musikak gainditzen dituela mugak eta nolabait ez da, askotan galdetzen dut eta euskaraz abesten duzue? Euskaraz abesten dugu beste herrialdetan eta jendeak ulertzen du musika. Ulertzen du musika, ez du ulertzen hizkuntza, alegia. Baina horrek esan nahi du, gure musikarekin askotan joan gaitezkela kanpora. Alemanian ere oso kontzertu politak egin ditugu eta jendeak erabat sartuta dago kontzertuetan. Bueno, hemen egin genuen lehenengo kontzertua, Foroen Parantzan, baita ere oso polita zen, hori dela urte batzuk ere. Eta, bueno, ez dakit gaztetxean hasierako kontzertuak ere oso gogoan ditut, ez da. Eta, bueno, hasierako, ez dakit, kontzertuetara joateko grina hori, ez da, gaur egun baita ere grina bera daukagu, baina ezberdina da. Eta, oraindik urduritasun puntu hori daukazu igotzean, ez da? Gogoratzen ez gaztegunean, jo genuenean Kanpillon, etorri izan zirela gonbidatu batzuk, El Drogas eta Fermin eta gurekin abestera, eta izan zen udaletxak itxi nahi zuela gaztetxea eta egon zen Kristo mugimendua Gasteizen, horren alde, eta gu ere jo genuen. Eta gogoratzen naiz, egun horretan egon nintzela oso ukituta ere, eta, bueno, guztiagatik, ez da, ikusi nuen hainbeste jende kolaboratzen proiektu autogestionatu eta autonomo baten alde, eta gu ere gauean jo behar genuela eta parte izango ginela modu batean baita ere egitasmo horretan, bueno, hori baita ere gogoan dut. Bueno, kontzertua izango da apurtxo bat DVD-an eta bazken kontzertuetan aurkezten ari garena, egia esateko. Sorpresaren bat badago, txikia, gu ere ez gara oso handiak, egia esateko. Eta, bueno, espero dugu plaza betetzea, eta ez bada posible etortzen edo etorriko direnak diskutatzea eta gurekin bat egitera, ez da? Itondo zer ospatzeko baina argi horiek ezin dute garbitu munduko miseriak daukan aurpegi zikina. Baina, bueno, orain ez dakit ze gertatu daitekeen ere, ez? Zeren ja, bueno, nahiko 20 urte badira urteak eta, bueno, eta etengabe aritu izan gara. Ez dugu inoiz utzi jotzeari, ez diogu utzi jotzeari inoiz. Eta badaude taldea beti bagean hartzen dutela 2 urte atxeden, edo urte bat, edo sasoi zabalago bat, baina gure kasuan ez da gertatu. Beti sartu eta etorri izan da jendea baita ere, zeren 2 gitarrista utzi zuten taldea eta bajista ere bai. Baina bandaren orokortasuna edo gehiengoak mantendu izan da, 20 urtean zehar. Sentimenduak saltzen, opari paperekin estaltzen, eguneroko bizitzan, ezin dena azaldu. Bueno, gure asmoa da jarraitzearena, ez da? Ez dakit beste 3. kontzertu bat egongo den Foroen Parantzan edo Txotnetan, berdin dit. Egiazteko Gasteizen jotzea beti plazer bat da. Eta, bueno, saiatuko gara disfrutatzen, saiatuko gara
elkarrezketa edo feedbacka mantentzen publikoarekin, ea posiblea den, eta, bueno, eta gure familia, gure jendea, gure lagunak, gure jarraitzaileak, elkartzea, eta, bueno, eta besarkatzea, nolabait ez.